Argiaren podcastak. Hauekin ere ginuen hemen. Bai. Zera berroli giratu etorri ziren berroita marzapatista. Ere ginuen beraikin baba txikia. Eta hortik Asia jaso dugu eta horren deitzen dugu baba txiki zapatista. Zapatista. Kaino polita. Ezagitu behar duk zapatismoa da. Gauza itzela duk, zapatismoa. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Haupa denoi, egon harrian gaituzue, beste aste betez. Gaurko honetan behorlegira gerturatu gara, bertan baso jangarriaren inguruan ikastera. Eta horretarako, Odei Etxeberria Bonbeire, Gorka Arroka Torreren baso jangarriak ezagutzeko aukera izango dugu. Egun hon, Gorka? Bai, egun hon. Egun hon. Bueno, baso jangarria hitza oso anitza dela esan horke, basoa bere landareriakin bat eta beste, baina baso jangarria nolakoa da? Ogoan guk, oian baratzea deitzen dugu, baso jangarriari. Eta azkenean oian baratza bada antolaketa bat oinagitzen dena barazkien eta arbolen uztartzean. Hau da, bi landare mota horiek ber eremu batean landatzea eta nunbaiten inspiratzen da oianetik edo basotik. Badakizue oian batean landareak hainbat maila ezberdinetan garatzen direla, arbola undienetatik ba, landare eta apalenetaraino, eta nolazpait oian jangarrian edo oian baratzean ba, pixka bat sortuko dugu alako baratze oian bat, kontutan hartuz, sartuko ditugula maila guzietako landare horiek oian batean aurkitzen diren bezala. Eta landaria hori denak, gutxera, ze eremu behar du, eremu handia da, baratze neurri bat? Hori oso erlatiboa da, azkenean ba, zein diren helburuak, horrek du aginduko, ba, eremu handi batean egiten dugunez edo. Azken finean, hor jokoan dena nagusiki oian baratzan, da iguzkiaren sartzea, oian baratza horren barnean, iguzkiaren energiak, ba, eraginen baitu gai organikoaren ekoizpena landaren gandik. Orduan, hor neurtu beharko dena bereziki, da arbolen artean eta ezartzen dugun distantzia, ba, arbolek itzal gehiegi eginez dezaten iguzki izpiak tartean sartzeko gisan. Beraz, hori izango da pixka bat, nolazpait, oian baratzearen unitate baten eta eraikitzeko irizpidea, eta unitate bat da, ba, bi arbol lego, eta tartean, ba, arbol txikpiago batzu, eta landare apalenetaraino. Hori da, oinarrizko unitatea, eta hori, ba, biderkatzen da gero, nahi bezain bat, eta beraz, ere mua unitasuna horren araberakoa izango da. Arbol eta landaretan, itziten dezunez, ze arbol eta zeiko bineak itziten du? Orduan, oian baratzearen ideia da, edo baso jangarriarena da janaria ekoiztea. Beraz, hautatuko ditugu ba, landare batzu ekoiztu nahi dugun janariaren arabera. Orduan, ba, hor pixka bat argitu edo zehaztu behar dena da, ze landare mota nahi dugun ekoiztu. Eta guk, ba, elikaduran egin ditugun azterketa guziak direlata, eta bereziki jogatu nahi baitugu buru askitasun tekniko bat alegia, buru askitasuna, autosufizientzia garatu nahi dugu erabiltzen ditugun tresnetan, eta beraz horrek bere eragina ukanen du hautatuko ditugun landare moten gainean. Alegia, adibidez hemen, esperimentatu ditugu zitu edo zereala barietatea initz, baina haiek eskatzen dute teknologia mailan makina nahiko kompleksu batzu, hasien inguruan azalak kentzeko, eta hasia bestelakatzeko, irina egiteko, eta bak. Beraz, azkenean, nahi balin badugu eta izan da gure autua buru askitasuna garatu teknika mailan, eta erabili tresna oso oinarrizko batzu, teknologia aldetik, ba, sinplenak izan daitezkeenak, ba, horrek bideratiko gaitu landare
batzu eta ekoiztera eta beste batzu baztertzea. Alegia, zerealetan denak utzi ditugu salbu artoa. Artoa oso errez, oso errezki eskuekin aletzen alda, bakarrik osto batzuk entzen dira buruaren inguruan, eta oso simplea da eskatzen duen teknologia aldetik ba, jan alizateko. Gero ikusiko dugu, ba, guk erabiltzen dugu teknika bat artoa egosteko, deitzen dena nixtamilizazioa, eta horrek ahalbidetzen du, ba, Ego Amerikan oso famatuak diren tortiak egitea, irinetik pasagabe. Eta orduan teknologia oso simplearekin, ez dugu egotarik behar, ez dugu eierarik behar irinarik egiteko, zeren nixtamilizazio prozesuarekin, ba, lortzen da ore bat, eta talo antzeko tortiak egiteko. Bai? Orduan, hemen ideia da, ba, guk hautatu ditugula landare batzu, ba, gure behar nutritibo guziak urte osoan zehar asetzeko, eta hautatu ditugu ere, ba, ekoizteko erabili behar ditugun tresnen arabera. Eta orduan, ba, hor badugu berrogoi landare mota ezberdin, ematen dutena aukerak urte osoan baratzean elikagaiak izaitea, gure behar nutritiboak asetzeko, eta azkenean buru askitasuna teknikan garatzearen ideiarekin, badira landare mota batzu ez dutenak transformaziorik behar, edo oso gutxi, eta gure ideia da urte osoan baratzean zuzenki eta barazkiak bildu alizatea, alegia ez dugu kontserbaziorik egiten, beraz ez dugu energiarik behar produktuak kontserbetan ezartzeko, edo ez dugu hormagailurik erabiltzen, zera kontserbatzeko elikagaiak, ideia da urte osoan janaria izaitea zuzenki baratzean, eta kontserbatzen direnak, dira, naturalki kontserbatzen direnak, ba, hilar batzu, artoa pixka bat, patata gozoa, ara, beraz azken zinean, faktore guzi horiek ingo dute, ba, ze landare mota hautatuko dugun oian baratzean. Orduan, beraz, esango nuke, baso eredua aldatu duzuela, oin arte basoa, bueno, ekonomikoki errentagarria izateko, ba, egurretara edo bideratu izan duela, eta zuek, zuen elikadura buru jabetzara bideratu duzue. Gaur bai. Egun buru jabetzeate zuen oian baratzearekin? Orduan, azkenean, bir sortu dugu oian baratze bat, beraz, ez gira abiatu dagoen oian batetatik, eta oian hori nolazpait bestelakatu tartean baratze egintza eginez edo, ez egin dugu pentsea zen eremu batzuetatik, ba, bir sortu nolazpait oian baratzea deitzen dugun ekosistema bat, baina ikusiko duzuen bezala askoz irekiagoa dena oian bat baino. Oian batean adibidez, arbol guzien gailurek denak elgarrunkitzen dute. Bai? Guk hemen arbolak eta distantzia batetara ezartzen ditugu, alegia iguzkia sartzeko tartean ere bai. Bai? Orduan, nolazpait, bir sortzen dugu oiana, oian baratzea deitzen dugun sistema bat, ez da oiana, ez da baratzea, bien arteko zerbait da, eta ba, duela amala urte hortan hasi ginen, eta hainbat gauza esperimentatu ondoren, ba, erran dezakegu, eskuratu dugula jakitatea, gure elikagai beharrak urte osoan asetzeko, sistema horren bidez, eta baita ere eskuratu dugula horretarako behar ditugun tresna guziak, eta epeluzerako tresnak dira, zeren hain zuzen ez dira ibiltzen petrolioarekin edo elektrizitatearekin, beraz dira tresna eskuragarri batzu, ba, bizi osorako dituzun tresna batzu, eta gero eskuratu dugu ere gaitasuna, ba, landatzen ditugun landaren haziak ekoizteko. Beraz, ziklo osori eta ba, lortu dugu pixkate eraikitzen, eta erran dezakegu, ba, kalitatiboki badakigula urte osoan beharrezkoa dugun elikagaia ekoizten. Ez dugu eguneko egun egiten, zera gaur egun, ba, gure denbora parte bat libratu nahi dugu eramaten ditugun beste 11 borroketan eta ezartzeko, eta orduan ba, ez dugu ezartzen lur lanean ezagri beharko genuken denbora guzia nahi bagenu eguneko egun, ba, elikatu gu haurek ekoiztutakoarekin, baina bai
eta hori da guretzat garrantzitsuena, badakigu egiten, eta egiten dugu ba, portzentai batean, eta ba, bakarrik da azken finean garapen kontu bat edo nahi bagenu heldu ba, eguneko buru askitasun batetarat, ez? Bai, bueno, nahi adina denbora eskenez izan arren, 14 urte badia, esan dezunez, zuen baratze hoian edo martxan jarri zenutela, bilakaera bat izango zuen 14 urte horietan. Bai, elikaien aldetik, landaketan, eta baita zuen lan egiteko modun. Bai, erabat, bueno, lehen landa delako fruituak bolak landatzea, hain zuzen denbora gehien eskatuko dutenak eta garapenerako, beraz, lehentasun bat emaiten da arbolen landaketari. Eta gero, ba, esperimentatzen da, gure ideia da, ez dena zerotik esperimentatu behar izatea, alegia, esperimentua dutenen gandik ikastea albezain bat utxak ez errepikatzeko, eta baina ez dukentzen, gauza initz esperimentatzen direla, utxak egiten direla, eta beraz, ba, moldatzen joiten da, oian baratze hori, ez? Ba, lehen utxada adibidez, ba, pentsatzen dut, ainitzek egiten duguna da, dugun ere muan, ba, gauza ainitz egin nahi zaitea. Eta oian baratzak eskatzen du tartea, landaren artean, iguzkia sartzeko. Eta gukin dugun lehen gauza da, sobera gauza ezagi, eta beraz, argi eskasa bazen oian baratzean. Eta gero, joan behar izan gira, eraldatzen, eta argi gehiago sagarazteko, ez? Olako eraldaketa batzu izan dira, eta gero, egan ezake, aldaketa nagusia izan da, hain zuzen, buru askitasuna, autosufizientzia, gero eta helburu handiagoa bilakatu den einean, ideia bikoitz horrekin, garaian garaikoa jatea, beraz, urte osoan, baratzeetan zuzenki, eta gure elikagaiak eskuratzea, eta bigarren helburua ba, buru askitasun teknikoa, alegia tresna eta eskuragarri simplekin hori guzia egitea, ba horrek eragiten du eraldaketa bat eta landatzen ditugun landareetan. Eta lan handi bat izan da, ba, bereskuratzea neguan eta bereziki udaberrian baratzean atxeman ditzazkegun barazkiak zuzenki jateko. Gure elikadura hain merkatuaren menpe den orokortasunean, nun merkatuak eskaintzen dizkigu urtaro guzietan, ba, nahi ditugun tomateak adibidez. Bai? Ba, zuzenki eta nahi duzularik ekoiztu eta urte osoan janen duzuna, ba, behar ditugu bereskuratu galdu ziren hainbat baratzki, ba, baratzetan garatzen direnak orain hasten den garai zailenean. Orain martxo, apiril, maiatza, horiek dira hiru hilabete zailenak baratzean eta elikagaiak ukaiteko. Eta beraz guk lan bat egin dugu bereskuratzeko hainbat barietate eta garai hortan eta garatzen direnak. Beraz, hori guztia moldatzen joan da baratzea oian baratzea. Euskal elikagai da sartu, ze elikagai eta zaigea hitz egiten garai bakoitzen? Zer eskuratu dezakeu oian baratzea detikan garai konkretuako itzen, bai. Guain adibidez, esaterako. Orduan, ideia da, urte osoan, garai guzietan, behar dugula elikadura orekatu bat. Eta orduan, behar dugu sistema horrek, bermatu behar du, urte guzian adibidez, ba, barazki freskoak janalizatea, ba, bereziki, ba, vitaminentzat adibidez, freskotasun hori beharrezkoa da. Orduan, ba, urtaro ezberdinetan, atxeman daitezkeen, gordinik jan daitezken barazkien eta bereskuratzen joan gira. Eta hor adibidez, hor bada lan interesgarri bat, eta da lantzea, hartzen duzu adibidez, zanahoria edo pastenarria deitzen duguna hemen. Ba, badituzu barietate batzu goiztiarrak direnak, eta beste batzu berantiarrak. Azan adibidez, badituzu aza goiztiar batzu eta berantiarrak. Eta horan da hori lantzea, azkenean, aza berantiarenekin eta goiztiarenekin, ba, urte osoan aza jateko posibilitatea ukaiteko. Bai? Eta hori da, gaur egun, ba, erran ezake, jakitate hori eta bereskuratzen ari gira, eta ba, adibidez, gero ikusten alko dugu, ba, udaberriko aza, ba, azia eskuratu dugu irati egoaldean, betian egiten zuten aza mota bat da, ez ginuen ezagutzen, eta oso interesgarria zen, ordu arteko egiten ginuen, aza, oizko aza janezake, baina bukatzen dena neguan,
Eta horren udaberrian etzen gehiago azik. Ba, bada udaberriko azza bat, eta azza urte osoan dukan dezakezu. Eta berdin beste hainbat barazkiekin, porruak, pastenariak, eta berreskuratzen joan giren beste landare errodun hainitzekin, jendeak ezagutzen, jende gutxik ezagutzen dituenak, oso oso ona direnak eta ikuspegi esan dezake guztu aldetik edo, ba, adibidez, apio arbia, adibidez, apio arbia da apio familiako eta landare bat, binan ezaguna da gehiago apio adajaren barazkia, oso guztu ona ekartzen duelako adajak, baina bauzu eta apio arbia, erroa jaten dena, eta oso oso guztu ona duena, eta landare horiek, ba, azkenean, sasoin berantiagean eta lurpean dira, eta oso indesgarriak, zeren orain eta eskuratukan ditzazkegu, eta bereziki garai zailena, apiril hilabete hori, eta hor ere, ba, aztertu dugu zein diren garai hortako landareak, eta hor badira adibidez hor buruak, oso ona direna genera osagarriaren zat, eta guztu aldetik ere bai, zaintzuriak, eta ikusiko ditugu, bueno, ba, hor ateratziak izango dira zaintzuriak, hor buruak ere, hasten dira pixka batera onditzen, eta holako landare batzu dira estrategikoak, zeren agertuko zaizkigu udaberrian. Eta orain ere ikusten halko ditugu, ba, ja erein ditugu arbitxoak, horiek ere estrategikoak dira, zeren etoriko zaizkigu, beraz, garai zaile horretan. Apioan erroa itiraka, zure erroan nondik dator edo pixka eta azalduko zenuke baratze edo, bueno, oian baratzean interesa? Orduan, ni bizi nintzen Mugere herrian, Lapurdin, Elizaberri auzoan, eta gurasoek etxe bat hor eraiki arazi zuten, iritik hurbil, baina oraindik pixka bat landa eremua garaian behintzat, zen erriska batetan. Eta ni hor berehala etxan ginuen lur eremu txiki hortan, ba, lotu nintzaion lur lanari, eta berehala interes bizia piztu zitzaidalako, ba, gure lan indarratik ba, sor dezakegun elikagai hori ekoizteko, eta ba, Asia ereitetik biziaren zikloaren edertasun horretaz ba, maite mindu nintzen, eta ba, iziari gustukoa dut, ba, hasi bat erein, eta hortik ikusi landare bat azten, lore eder bat egiten, fruitu bilakatzen, eta hori biltzen jateko, edo atxikitzen hasia egiteko. Eta orduan, hor, 15-16 urtekin edo interes hori piztu zitzaidan, eta gogoan dut, nire gurasoak eta ez zirelako lurlanetan zera jakindunak edo, naiz eta nire amama eta aititxe hor menakako eta baserri batetakoak izan ziren, baina gero irirat Bilbora bizitera joan ziren, eta bertan galdu zuten lurlanekilako hageman hori. Horren, nik hori ez nuen jaso familian, eta nire auzoan, Mugere Elizaberri hortan, bazen baserri oso eder bat, tradizional bat, hor bikote zahar batekin, eta txotxe zahar horrekin, ja iruroita mabost urte gukango zituen edo, ba, berekin ikasi nuen baraz egin zen. Eta orain aipatzen dugula, ikusten dut bere gestu hori, eta hasia ereiten, gestu eder bat hor, eta bere gestuekin ikasi nuen baratzea egiten, eta orduz geroztik, ba, ikasketak kanpoan Toulouse hirian egin dituen urteak salbu edo, eta Baionan ere bizi izan nintzen urte horiek salbu edo, ba, beti aukera ukandudarik etxe ondoan edo lurra ukaiteko, bere ala lotu natzaio lur lanari. Bueno, lurra lantzeko modua ere aldatu da, esan duzu urte hauetan ahi bilakera izan dula, eta baso jangarritikan baratze komertzial batera, industrial batera, ze alde da lurraren zate do, esango nuke. Joan, merkatuaren zat, komertzioaren zat edo ekoiztuko dugularik, laster oso zaila bilakatzen da lurra zaintzea. Zeren helburua bilakatzen da ekoizpena eta salmenta. Eta gehiengoak, ba, gaur egun azkenean lurra instrumentalizatzen du, eta
lurra erabiltzen du, ba, diru iturri bezala, lurraren osasunari kasu egin gabe. Eta ekoizpen industrialean, ba, lurra bakarrik ikusten da euskarri bezala, nun landare batek erroak sartuko dituen, eta ba, zurtoina sutik atxiki araziko duen euskarri bezala. Eta ba, ongarri kimikoak ezagiz, eta gero pestizidak ezagiz eta bar, ba, ekoizpen azkar bat edo handi bat lortuko da, baina poliki-poliki ba, lurra hiltzen da, zeren instrumentalizatzen da, eta bere osasunari ikasu egin gabe. Horren ondoan, ba, batzuek naiz eta merkatuari itzulia izan, ba, garatzen dituzte beste ekoizpen molde batzu, ba, lurraren osasuna eta kontutan hartzen dutenak. Baina hor ere, merkatuaren logikaren ondorioz, ba, ekoizpen intentsiborat edo bideratuak dira, eta ba, beti zaila da, lurraren izaera eta osasuna errespetatzea, ba, behar diozularik etekina atera ez. Orduan, oian baratza, gu behintzat ola bizitzen dugu eta uste dugu ala dela pixka bat hori garatzen dutenentzat ere bai. Ez da sistema bat oso egokia dena, bertatik edo bertan ekoizten dena merkaturat bideratzeko. Eta orduan oian baratza berez da sistema bat ikuspegi ekologikotik ba, benetan harmonia batean dena, eta ekosistema naturalenetik gehien hurbiltzen dena, alegia oiana edo basoa. Eta ez delarik merkaturat bideratua, edo ez denez merkaturat bideratua, ba, gutxi mekanizatzen den sistema bat da, intentsiboan baino kalitatiboan gehiago eta arreta emaiten zaio, eta zentzu hortan pentsatzen dut natura asko errespetatzen duen edo naturarekin bat eta egiten duen ekoizteko sistema bat dela. Eta zentzu hortan pentsatzen dut erabat ezberdintzen dela ba beste ereduetatik merkaturat bideratuak direnak, ez? Gero, 14 urte honetan historik eta zu esan duzu bilakaera desberdinak izan dituzela. Anekdotan bat kontatzeko eskatuko nizuke. Ba bueno, oian baratzen inguruan ja zerbait egiko duzu kontatzeko ta. Orduan, oian baratzea garatu dugun einean ideia guzti hauekin eta bereziki erran dezake beraz nunbaiten buru askitasuna ikuspegi teknikotik eta baita ere orain artea aipatu ez dugun guretzat behar bat funtsezkoena den ikuspegitik, alegia gure beharrak asetzea besteen lan nindarra esplotatu gabe. Eta gu haurek eta ekoiztuz gure beharrak asetzeko ba, beharrezkoa dugun albezein bat gauza. Horrek eraman gaitu beraz, ba, teknologian teknikan aldaketa batzu emaitera, simplifikazio horuntz, baita elikagaien autaketan, erran dugun bezala, eta beraz bideratu dugu gure ekoizpena tuberkuloetarat, bereziki. Beraz gero ikusiko ditugu tuberkuloak, jastatuko ditugu ere bai tuberkuloak, eta beraz zerealak baztertu ditugu, artoa ezik, eta tuberkuloak garatu ditugu. Eta konkretuki ba, garatu dugu. Patata gozoa, boinatoa deitzen dena hegoaldean, topinamburra, hori da Eliantis familiako zerri patata deitzen dena ere bai, edo gerla patata, tarroa, ikusiko dugun landare bat, eta ez dugu lortu oraindik, baina saiakeran gira, inama deitutako beste errudun batekin, eta bueno, gehitzen algin nuke mainoka ere saiatzen ari garela, baina bueno, lau horiekin gelituko gira. Patata gozoa, topinamburra, tarroa eta inama. Eta hori izan da pixkat, gure esperimentazio horretan edo, ba, heldu gara lau tuberkulo horiek landatzera. Eta
antropologia ze oso interesatua bai gara, eta arloktan irakurtzen dugu, eta irakurri dugu Jam Scott, antropologo amerikaren liburu oso interesgarri bat, deitzen dena Homo Domesticus, eta da, Homo Domesticus, eta estatuaren historia sakona. Hori litzateke euskaraz itzulitako izenburua. Liburu pasionante bat, holako 500 orrialdeko orrialde bat, ez era liburu bat, eta hor, harandun 200 da piku garen orrialdera teltzerakoan, eta aipatzen ditu, James Scott horrek, aipatzen ditu, ba, bereziki Asia ekialdean, berak hainbat leinutan, egindako observaketak. Eta ze izan da observaketa horien ondorioa? Ondorioa da, estatua garatu ez den tokietan, alegia Vietnameko, Kambodziako, mendi alde horietan eta, beraz, lurlan tradizionala komunitate buru askiek edo autosuficientek garatu duten toki horietan, zer eta da beraien oinarrizko elikagaia, tuberkuloa. Eta zein, patatagozoa, topinambura, tarroa eta inama. Hori irakurtzen dut. Hor, alere, ustegabe handi bat agapatzen dut. Zera, gu hemen teknologiaren, teknikaren, simplifikazioaren helburuarekin iritsi gara esperimentatuz lau tuberkulo horiek ekoiztera, beste inolako eta ezagupen antropologikorik gabe tuberkuloien inguruan, eta ara nun ikerketa oso garrantzitsu horretan, eta lau tuberkulo horiek izendatzen dituen James Scottek. Eta horrean, oso interesgarria da ikustea, azken finan kontzientzia hartzea, gure elikadura politikoa dela. Alegia, garia jaten balin badugu, bereziki politikoa, arrazoen politikoen gatik jaten dugu garia. James Scottek esplikatzen du, ez naiz luzatuko, benen esplikatzen du, estatua eraikitzen dela zerga eskuratzeko sistema baten gainean, eta zerga eskuratzeko zereala oso interesgarria da, benen tuberkuloa ez da batera interesgarria. Eta orduan, tuberkuloa bada lurlana buru askitasunean, transformazio gutxirekin, tresna simpleekin, komunitateek betidanik egiten duten landare ekoizpen mota, lan hain nitz sobera eskatzen ez diena, eta tresna simpleekin indaitekena. Eta aldiz, ez da interesgarria estatuaren zat, zeren zerga horrekin ezin du bildu, tuberkuloekin. Aldiz, garia, bera, zerealak, mundu osoan izan dira zerga eta jasotzeko moldea, eta beraz, zerealak garatu dira estatuak eraiki diren eta munduko eta parte guzietan. Ara pixkat, gure hoian baratzean, eta esperimentatuz eta gertatu den nolazpaiteko eta olako bi abia pundu ezberdinetatik edo olako topaketa batetarat, liburu horretan. Eta azkenean, ikusten dugu, simplifikazio teknologiko hori, teknikoki simpletasun hori eta eskuetan erabiltzea, bada betidanik komunitate libreek ukan duten praktika, eta kompleksutasun guzi hori sortu dela azkenean estatu egitura politiko zentralizatu eta bortizkerian oinarritzen diren eta egitura batzuekin batera. Jendeak berez ez du kompleksutasun eta bere biziak komplikatzeko nahikeririk, eta horretarako tuberkuloak oso gidea. Tuberkuloak oso guztu behintzen ez, dakit zure toki guztuena tuberkuloak dauen lekua dan edo ez, baina, bueno, eskatuko nizuke, zure toki kutxunena edo berezina, ea, emango zeniaken ikustea zuen oian baratzea edo guztokona. Zaila da, bi tokien artean hautatzea, alegia. Bada bat, oian baratza deitzen aldeztuguna, baina bai da, oian, egan ezake, eraldatu dugun oian bat, oian azpiguzia eta garbitu dugulako, eta toki oso atsegin bat guretzate hor sortu dugu,
Baina gaur oraindik bertan ez dugu barazkirik ekoizten. Beste txoko bat, dagoa ikusiko duguna ere bai, nik izendatu nuen eta baratze situazionista, zeren eta hasieratik ba, guretzat kezka bat izan da, egiten ditugun lur lan horiek ba, ez izaitea bakarrik elikagaiak ekoizteko lan bat bezala eta pentsatua eta praktikatua, baizik eta osotasun bat bezala ikustea. Alegia, ni lur lan bat egitera joiten aizelarik, da ariketa fisiko baten egiteko plazera. Da elikagai bat ekoiztearen plazera. Da iguzkia hartzearen plazera. Da aurrekin edo lagunekin joiten bari manaiz ezagutzak transmititzeko espazio bat. Da lagun batekin ba, bertan hitz egiteko eta toki atsegin bat. Eta da edertasunez gozatzeko eta eremu bat. Alegia, ez da separaziorik, ez noa bakrik janaria ekoiztera. Ba noa, ba zentzu ainitzez betea den zerbaiten egitera, eta besteak beste beraz estetika ikuspegitik edertasunaz gozatzera. Eta situazionisten mugimenduaren ba, ideia garrantzitsu bat zen, hain zuzen ez ditugula gure biziko arlo ezberdinak separatu behar, separazio hori gehiago estatuaren eta kapitalaren ondorio bat da, eta ba, eragin horietatik kanpo bizi izan diren gure aintzinako jende guziek ez zituzten olako bereizketarik egiten separazio horiek, gauza guziak lotuak ziren, eta orduan ba, izen hori eta baratze hori eman diot, hain zuzen ba, separazio hori baztertu eta ba, helburu anistasun hori ba, materializatzen duelako baratze situazionistak. Ba, nahi ezunen, jugua baratze situazionista edo Goianeko txokoa ezagutzea. Oso, gi? Bagoazen? Bagoazen. Hare ba! Ba, hemen oian baratze baten erdian gira eta ba, hemen ikus daiteke nola egituratzen den oian baratzea. Atzean iparra dugu, hemen dugu aintzinean hegoa, eta orduan arbolak landatzen dira ipar hego lego batetan. Egiten dira hainbat arbol eta lego landaketa, hor badugu bat, hemen bigarrenean gira, hemen ja txikitxo berri bat landatu dugu, bota dugulako hiltzen arbol bat, hor beste bat, eta iguzkiak beraz eginen du ekialde mendebalde ibilaldia egunean zehar, eta gure arbolak iparalde hegoalde norabidean direnez, ba iguzkiak bere ibilbidea egiterakoan sartuko da eta gure arbol legoen tartean. Eta hori da garrantzitsua, azkenean arbol lego horien tartean barazkiak landatuko ditugulako eta iguzki nahiko eskuratu behar dute garatzeko. Azkenean joaiten gira, beraz, arbol gorenetatik fruituak emango dituztenak eta lurpeko erroak jangarriak dituzten landareetaraino. Eta tarteko landare ahonditasun ezberdinekin. Eta beraz, oian baratze hortan, ba, baditugu bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpilego arbol gorenekin eta beraz, uain baten gisarat, ba, arbol lego horien tartean eginen ditugu barazki landaketa batzu. Ba, hau da, eta hau eskainiko diogu ondoko bisitariari. Jop, aterako alda azkena. Mentxe. Hau da, tipul... Ez oizko tipul bat, tipul patata deitzen delako. Alegia tipul bat erein edo landatu eta bospasai emaiten ditu bere inguruan. Eta gero biltzen dira eta batzu jan eta beste batzu landatu. Eta bere goitizena yin yan azadi. Eta hori da kurdoek, kurdoen ba, lema nagusia.
eta emaztea, askatasuna eta pakea adierazten du. Eta hauek etorri zaizkigu ba beraiekin ereindako tipul batzuengandik eta beraz izen hori eta kurdoen izaeraren eta borrokaren arima badaramate beraiekin tipul horiek eta ba guretzat oianen beitak zion bezala tomatea zientzat ba elgar eskaintzen dira elgar eskaintzen ditugu eta ba merkatu logikatik kanpo eta elgar eskaintzeko eta hasi batzu dira ez diruetekina ateratzeko baizik eta ba herri buru askitasuna eraikitzeko herri bezala elikatzeko eta hau izango da beraz eskainiko dioguna ondoko bisitariari. Bai, eskerrik asko Gorka. Eta aurrengo bisitaria emoi zuen partez. Aurreko bisitaria ekarri zigun opari bazutzako eta zatau Tokio behi, toki gustokoen ematea baino. Asike, honintzan baitiak eman zigun, inbaitak, bere baratzeko tomatean haziak eta bai, hor daude gordeta, ba, zuk landatu ahal izateko. Tomate haziak. Hortik abiatzen da mundu hau bide hobeago batetara teramateko bidea, hasitik. Nintzak esan zigun, hasia ez tala saltzen, hasia elkarrantu ditela. Hori da. Eskerrik asko Gorka eta familiai, asteazkenetan eduko zue argia.eus eta bizi baratzean ikusteko aukera.